Kaseu zatu dezue. Alzaldi bat. Eta LH irulau. Zer osatu dezue? Uno de irulau. LH irulau. Zer osatu dezue? Puzzle bat. Eta ze azaldu apuzte hortan? Kanta bat. Kanta bat esaldi bat. Esaldi bat. Errepikatuko zenukete? Bai. A ver, Hango guztiak. Eta igualak izan fuerte, a ver. Txanguli, Manguli, argia ekarri. Zertako berde gorria? Ai, ama, zertako berde gorria? Ikusteko. Baina? Atxua, irutu infekzioak ikusia lezue. Ez ikusi ez dut labur. Entzuten nahi dezue. Zezai? Zein izan dute? Hori. Zer esan badeu? Fuerte. Berri! Venga, berriro! Watching that you look around. I wanna go place it,